rutina ja zaio teko bizitza bakarra dela gaizitzi nekatua gaudelako betiko modun namestu ello gau ez dela bilege erdikan ez dele kuatea bondala gala Haupa ekipo, ongietorriak Amaikanper saiora, badakizue gure helburua dela Euskal Herriko furgoneta txukunena bilatzea, eta gaurkoan Bambukanperera etorri gara. Aber zer dioten. Haupa, bikote! Apa, Simon! Baina, ze gaizki zaudeten hemen, Hemen txe! Zer moduz? Earki, hemen landalan, ikusezu, ez? Gaizki ez, ez? Bueno, aldeuna, ez? Ongi. Bueno, Bambukanper, zeintzuk zate? Konta iguzu pixka Bueno, bat? nire izena Alain da, hau da nire, lankidea, eta Diego izena du, eta hemen ikusten dezuen bezala, falta gana, buba. Bubatxo. Eta gu hiruok osatzen dugu Bambukanper deritzoguna, ez? Oso ongi. Eta noiztik zabiltzate enpresa honekin, o proiektu honekin, nondik sortzen da? Damakizkigu 3-4 urte, iaia. Eta hau pixka sortu zen, kasualidadea izan zen. Ni beste kanper lanteokit batean ari nintzen lanean. Eta Diego azaldu zen, eta hortik aurrea, pixkat usteet egin behar genuela kalefazio instalazio bat. Eta pixkat harritu nintzen furgoneta barruan sartzakoan, zen oso zaila izaten dira erraminta honari gabe, horrelako bukaerak o nola zeuzkan hainbat detaile, ez? Orduan, hortik aurrea pixkat hitz egiten jarri ginen, eta harremanetan hasi ginen, eta oie, ¿cómo has terminado esto? Tal. Eta hitz egiten, eta hortik aurrea hasi ginen pixkat relazio polit batekin, eta gaur egun arte, así que... Ze ongi. Eta ze harreman duzue zuek furgonetarekin, esan duzu lanean egon duzarela beste enpresa batean, da noiztik datorkizu zuri furgonetarekiko grin hori edo? Gauza da, ni txikitatik beti egon naiz kanpinen munduan ere gurasoekin, bere aldetik baita ere, eta ni azkenen beti furgoneta txikiak izan ditut, 18-19 urte hartik horrea, eta bera dator furgoneta onditik. Orduan izan zen pixkat fusio bat bezala, ikustea, furgoneta handitik zer gauza txarrak ikusten ditu ezeik konveniente, eta furgoneta txikitik berdina. Orduan pixkat izan zen harreman bat, eta hortik hasi gintzen pixkat sorrera honekin. Bale, eta Bambukanperren adibidez, ze motatako furgoneta egite dituzue? Bakarrik egiten ditugu furgoneta ertainak. T5, T6 antzekoak, Mercedes Vito, trafik egitakoa baita ere, txasis berdina, eta geho baita ere egiten ditugu modulo batzuk furgoneta txikientzat. Txikientzat, adibidez, Berlingo, Rifter eta itakoak. Da pixkat, orientazioa da eguneroko turismo edo furgonetatan. Utilitario delako itako bat. Azkenen ematezu, umeak eskolarera emateko, erosketak egiteko, baino, azkenen gauza da, fin de camper. Orduan pixkat da orientazioa... Bi zerbitzuak eskaintzen dizkizun, ibilgailua kanperizatzen dituzu. Gauza da, askotan zein arazoa, jende asko bazegoen, ez zeukala dirua izateko una segunda furgoneta, eta hor sartzen zen el mundo de la gran volumen. Orduan gauza da, oain daukagunakin nola moldatu kanper bizitza izateko. Orduan arrazoia ertaina aukeratzeko hoi da? Hoi izango litzateke bat. Bestia gu azkenen bere pixkat zeuzkan ideiak eta ni neuzkan ideiak gu azkenen gatoz pixkat surfa munduan. Orduan asko mugitu gara furgoneta handikin eta txikitin. Eta azkenen zegertatzen zen, furgoneta handiekin ondartza askotan ezin dugu sartu por el tema de galibo. Orduan bakarri sartzea genukan furgoneta ertainekin edo txikikin. Orduan esan genuen, gauzen pixkat nuestro tipo de vida, pixkat amoldatu. Horregatik gelditu ginen furgoneta txikikin. Azkenen gure zerbitzua edo gure bizitza, eguneroko bizitza, furgoneta ertainekin egiten genulako. Eta pertsona bat etortzen denean zuekin zerbitzu baten bila ez, furgoneta bat kanperizatzeko xedearekin, zuek zen olako proiektuak dituzue. Dagoeneko aldez aurretik itxitako gauza batzu dituzue, bereziki bezero bakoitzari egin aldizkiozue hainbat kontu, o zelan funtzionatzen duzue? Gu daukagu, esaten den bezala, produktu estandarizau, ez? Dazkagu 3 modelo furgonetana, dala, esan dugun bezala, Volkswagen T5
T6 eta guain T7 baitarea gai bizka lantzen, Mercedes Vito Viano, ez? Eta gero Renault Traffic, Opel Vivaro dana txasi berdina daukatena. Orduan, hoiekin beti, kanperizak eta berdinak ematen diogu opzio bezala, ez? Orduan gauza da, alde batetik egiten dugu furgoneta pixkat zuzenduta bikoteentzat, o pertsona bakarrentzat, o 3 pertsonentzat. Egin daitekela furgoneta, edozein furgonetatan, mistotan edo kargatan. Osea, atzean, eserlekurik ez dauzkanetan. Eta gero, beste opzioa izango litzateke, pixkat familiantzat. Azkenen, atzeko eserleku badazkate, eta hor beste modu, kanperizaketan modua egiten digula. Hemen oso gustora gaude, baina ze deritzozue baldin eta barrura guazen eta saltxeatzen ditugun furgonetak? Primeran. Venga, bazen aruta. Osondo. Irudiak, izpiak, trageziak desitxuratzen dira oro. Baina bada... Bueno, Alain, erakutsi guzu hemen zeduzun, ze eskutatzen zuen? Hau furgoneta kargatik datorren furgoneta bada. Utxean. Lehenengo gauza egin dioguna izan da lehioak ireki, atzekoak eta hemen bikoak. Gero, tetxo elebale bat jarri diogu, azkenen zutik hemen barruan egoni alizeteko. Eta gero, hemen hasi garena da pixka bat lurrearen panelatua, argitxo txiki bat jartzen dugu hemen, azkenen sarrerak eta irterak pixkat iluminazioakin izateko, bai? Eta bueno, geho astegia, elektrizitateakin, ikuste zuen nola hemen pasa ditugu kable guztik, kalefazioa hemen daukagu estazionarioa, eta bueno, pixkat hasi gara preaislamentu bat egiten, gero panelatuak jartzen hasteko. Orduan aurrenik zorua jartze jozue, eta gero ja behin hori jarrita, urrengo urratsa zein izango litzateke? Hortik aurrera, hasiko ginateke kanpotik pixkat mueblen kontua pixkat montatzen, eta gutxinaka barrenia jartzen. Eta zuk komentatu duzu leheno, surfaren munduarekin harreman handia duzula. Horrek modu batez beste zer egiten du zuen kanperizazio prozesutan? Egia esan, guazkenen saiatzen gara ahalik eta plastiko hori gutxien furgoneta barrenia sartzen, eta saiatzen gara plastiko horiek egurrera pixkat bihurtzen, ez? Ados. Eta ze pro ekartze izkizu zuraren lanketak, jasangarritasun hortaz aparte suposatzen dute ere bestelako... Eskuz egindako lan gehiago darama. Zen azkenen plastikoak izan daiteke molde batian egindako plastiko bat adibidez, jarri txapan eta listo. Ez gu hoi, inbiar deu pixkat, egurra, pixkat amoldatu, premarkoak eginda edo gauza diferentiak eginda. Orduan horrek ere albidetzen du Bambu Camperren sinadura edo firma edo berariazko kutsua egiten dituzuen furgonetetan ustea, nola bait? Gure zentzua da, gu azkenen hemendik furgoneta kanperizaketa eginda eta gero, pixkat inguruan natura kontuan, pixkat da egongo garen tokia ez, orduan plastikoa pixkat esaten dugu, ze zentzu dauzka, azkenen hainbeste plastiko furgonetan barruan izan da, eta gero azkenen ondartzetan egoten gaituk, mendian... Lotura hori ez da... Lotura hori ez zeukan harreman oso... Orduan, hortik aurrea, hasi ginen, pixkat saiatzen, hau plastikoa egin ezkero, izango litzateke modu ontara. Hau egurrakin eginezko, orduan pixkat amoldatzen... Orduan horrek ere, plastikoaren erabilera urritzeak egiten dizue pixka bat desberdintzea merkatu mailan, esan genezake. Hemen atzean dugun altzari hau, ze izango litzateke? Dagoeneko aldez aurretik estandarizatutako moduluetako bat? Bai, hori da. Gu hemen egin dugun modulo bat hemen orain sartzen hasteko, eta hemen egiten dugu uraren instalazio txiki bat, hemen oraindik jarri gabe dago, baina hemen jartzen dugu uran kontua, griferia eta itakoak, eta hemen sartzen dugu bidoiak eta gauzagoak. Eta gero alde hontatik izango genuke nebera eta dijoan beste toki bat. Eta hemen almazamentu. Eta baduzu ikusteko moduko furgonetan bat dagoeneko altzariak barne dituenak? Bai, kanpon dazkagu. Ozen ikustera? Bale,
Alain, Euskal Herriko furgoneta txukuneraren bila gabiltza eta honek itxura hartzen hasi du, Bai, egia esan, hau gure kanperizaketen alboan, da gustokoena. Zen azkenen, hau pixkat orientazioa da bikotentzat, pertsona bakarrentzat, 3 pertsonentzat gehienez, eta azkenen, honen izena da txeslun, Vale. Orduan, zergatik da txeslun, hemen sofa txeslun bat bezala sortzen da, eta hemen azkenen daukagu saloi bezala, baino txeslun sofa batekin. Distribuzioarekin, Hoi da. Orduan, aurreko eserlekuak ezin daitezke giratu, hori da, izan dezaken kontretako bat, baina horrek emate digun onura da, erabili dezakegula atzeko parte guztia bere horretan. Hori da. Hemengo atzekalde guztia erabil dezakegu, hoi esatezun azkenen dira furgoneta o bai karga o bai mistoak, normalean beti datorrela bi eserlekuekin kopiloto aldian, eta orduan, honentzako basia jartzia ez da oso proposa. Ez duzu ere aldatu beharrik, individualan dako, eta listo. Orduan, hau karga izan da, zu azkenen bizitza guztia egiten duzu atzeko partean, eduki eraldetik duzu guztia. Azkenek ukitu superfinak dituzu hemen argitxo eta rollo guztiekin. Eta hemen dituzun altzariak, han ikusi dugunaren antzekoak dira, hau da, atzeko kanpoaldean egiten ditugun altzariak, azkenen, poliki sartzen joanten ditugu hemen barrenian, 100 litroko nebera, hemen zu esan dako bezala, zenbat litro dira, gutxi gora bera sartzen dugu 20, eta dira normalian bidoiak, azkenen honekin zer lortzen dugu, edozein tokitan zu hau hartuta, joten zea iturri batera edo sartzezu gara, eta berriz sartzezu. Bai, eskura dara mazun. Bai, hoi da, egiten dugun lana da pixkat, kanperizaketen mundutik ez duena ezer ulertzen edo ez dakina ezer, gauza errexak, ez? Aukera simpleak izatea. Kanperizak oso politia izatea, baino errestasuna azkenen bezeroantzako. Eta zure azpian dagoen altzari horretan zera topatu dezakeguna? Bueno, hemen dazkagu baul oso handiak, bai arropa sartzeko edo bi, bale? Osa, hoi guztia libre dago. Hoi guztia libre dago, zu arropa sartzeko edo nahi dezuna sartzeko. Eta gero, hemendik hartuta, Ados. Horrela. Oea egingo genuke. Jode, tita batean. Tita batean. Hartu gabe baduzu hor oea prestatua. Ze ongi. Horregatik esaten dugu, azkenen nahi deguna erraztasunak, azkenen bezeroak gauza erraxak egiten ditu. Ez da denbora asko egin beharreko lanarik, ez? Azkeneko ukituak pilo bat gustatzen ari zaizkit. Hemen atzean ze da aurkitzen duguna? Hau pixka da, pixkat almazenamento kontua, bale? Hemen baul txikitxo bat daukagu, azkenen oearen pixkat arropak hemen dazkagu sartuta. Hemen altillo txiki bat, eta hemen beste bat. Azkenen sartzeko, bai liburuk, bai edo zer gauzak. Hemen almazenamentu gehiago. Janariantzako, nahi dezuentzako. Hemen atzean dagoenak ere badu. Hau ere bai. Eta gero, iluminazio, puntu asko dazkagu, hau adibidez, deitzei dugu luz de lektura, pixkat, detaile txikiak, azkenen, zu hemen lotan bazabiltza, azkenen, pixkat, liburua irakurtzeko, tokitxo bat hemen, bestea itzalita. Ados, eta horrek zer sortzen du, ez da mai bat izango? Hoi da. Orduan hemen, badaukagotia 3 pertsonak. Osea, oea sortu duzu 2 segundutan, eta egon gela ere beste 2 segundutan sortzen da. 4 segundutan. 4 segundutan, etxeak eskitzen dizkizun aukera guztiak ikusiak. Guztiak. Ze ona. Hasieran komentatu dituzun modulu estandarren edo produktu estandarretako bat da. Badugu aukera ere ikusteko familiar edo handiagoa duzu? Guazen ikusten nahi bazue, hau esan dagoa bezala, hau azkenen da, bikotentzat, gehien bat bikotentzat, gehien sartzen diren pertsonak izango litzateke 3, eta hemendik aurrera beste kaperizak eta mota bat daukagu, dala salun deitzen dioguna, eta hor diferentzia, guain esplikatuko dizugu, baina da azkenen atzeko eserlekukin salon itxura bat egitea.
Bale, nolabait estantzia bananduak edo... Bale, gerora ere galdetuko dizut homologazioen inguruan. Oso ondo. Bazen. Eta azkenik full ekipa dugu hemen. Bai, bueno, hau da kanperizaketua salon deitzen duguna, Saloon, doble O, vale? Orduan, zuzenduta dago gehien bat familientzat, bai 4, bai 5 pertsonentzat. Azkenen diferentzia da 4 pertsonentzat modulo hau izango litzateke, 5 pertsonentzat eserlekua, pilotuanen eserlekua ingo genuke giratoria, hoi da, eta distribuzioa desberdina izango litzateke. Baina, bi aukerak izango litzateke, bai 4 pertsonentzat, eta bai 5 pertsonentzat. Baina, gehien diferentzia dana bestia ikusi duguna, eta guain ikusten ari garena, izango litzateke, eserlekun kontua. Distribuzioa egia da, honek iguala edo antzekoa du, ez? Oso antzekoa da, baina atzeko distribuzioa ja dagoeneko ez da txeslon hori, baizik eta baitugu hemen hiru eserleku. Hemen saiatzen duguna da, hiruko eserlekua azkenen erabiltzen, gehien bat, zu eguneroko bizitza normala egin, azkenen gauza normala, jendia eraman, o erosketak egin, edo, bueno, eta gero, azkenen daukazu salon bat bezala, hemen egoteko. Baduzu egongela modukoa, behin zure tokira heldu zarela, lasai egoteko tartea baduzu hemen. Eski askotan ez daukagu zentzu hori furgoneta kanperri ematen. Azkenen, zu normalean, udaran, azkenen egiten duzuna da, bizitza igual normalean kanpoalden, baino azkenean, zuri kanperizaketa guztia ia, barrenian egonda, azkenen, hau guztia aprobetxatzea, ez? Karo. Osea, eguraldianen arabera, naiz eta askotan kanpoan egon, gerora hartzen zara zelako garrantzia duen kanperizazio txukun bat edukitzeak barruan orduak eman behar dituzunean. Eta gainera hemen azkenean Euskal Herrian badakigu, eguraldi askotan, gaur ona, bihar txarra, euritzaparra da, azkenen, hemen egon hau izan da, azkenean, aukera izan dezakezu. Eta egiten dituzuen kanperizazio hau, lehen aipatu dituzun hauek, homologazio kontuek nola funtzionatzen dute? Den homologatu barra dira altzari guzti hauek nahiz eta piezak egiten dituzuen, o nola? Gu normalean dana homologatuta egiten dugu. Bai lehen egiten genuen, bai modulo desberdina, kendu alizitezkena, baina denbora batetik ona, esan genuen, azkenik segurtasun gehiago behar genuen modulon kontuakin, azkenen furgoneta bat ez da etxean egiten dituzun altzaria bezala, ez? Azkenen nahi mugimenduan dabil eta esan genuen hemen pixkat inbertsio gehiago egin behar dugu, eta egin behar duguna da altzariak ondo estutu, ez? Eta hobena izaten da, ondo estutzean, tornillo onak sartzia, tal, eta hori azkenen estrukturan... Egonkorra izan da. Egonkorra hori da. Duzuen hori. Eta bezero batek halako kanperizazio bat nahiko balu, denbora aldetik gutxi gora bera zenbat tardatzen duzue halako furgoneta bat hutsetikan egiten, gutxi gora bera? Hutsetikan, normalean, gabiltza 2-3 aste gutxi gora bera, furgoneta bat egitea badaukagu. Jode, super... Oso denbora kompetitiboa edo Bai, saiatzen gara igual 2-3 hilabetean. Eta prezio aldetik, zein izan daiteke gutxi gora bera minimotzat duzuena, eta gero suposatzen dut horrek ere baduela horkila nahi handia. Gu normalean aurrekontu bat egiten dugunean, dana partidaz jartzen dugu, azkenen beti saiatzen gara minimo batzuk izatea, eta minimo horiek izaten dira guretzat garrantzian handiko minimoak. Diala, oinarri hon bat izatea, lurra sustituzio egiten dugu, azkenen egurrezkoa eta egurra oso egonkorra dana, eta hemendik aurrea egiten dugu ohetxo bat, estruktura atzeko aldetik, eta gero azkenean bezeroak pixkat esaten du, bi alditan igual aterata kanper bizitza eginda, elektrizitate behar dut. Igual kanperizaketan barrenean, igual behar dut gauak hobeto goxotasun gehiago. Badaudela gauza batzuk, gerora findu ditzakezunak. Hori da. Ez da beharrezkoa, hasieran presupuesto bat egiten denean, dana esatia behar dut, hau eta ez. Azkenean, pertsona askok egiten dute, igual bizitzan zehar, hemendik 3 urtera, esaten dute, venga, egoazen jartzera kalefazio estazioa. Orain gehituko dio eta orain kenduko dio bestea. Orduan normalian, dana izan litzateke,
4.000 eurotik gutxi gora bera base batzuk izatia, eta hortik aurrea bakoitza bere poltsiko duen diruarekin inbertsio txikik egitea. Eta norberak pertsona moduan ere dituen beharren arabera sartuko dizkiote gauza batzuk edo besteak. Oso ongi. Egun gelau ikusi dugu, gustatuko liteke atzeko partea ikusiko bagen. Bueno, Alain, eta salun estiloko kanperizazio honek, atzean ze dauka? Bidez hemen, kasu honetan, daukagu kajoi bat, pixkat sukaldea jartzeko, hemen janaria, hemen maitxo txiki bat, zu hemen sukaldian zabiltzan bitartian, txorizito, tal, gaitako gauza, hemen jartzen duzu eta... Eta gero hemen edukia. Hori da. Alde batetik besterako... Hemen gero jarri genuke, adibidez hemen beste kajoi bat, edo bi, nahi den bezala. Osa, aukera egongo litzateke jartzeko. Aukera egongo litzateke. Orduan hemen kasuntan daukagu hemen dana sartzeko, eta hemen jartzen deu leio txiki bat, adibidez gauza luzea sartzeko. Eskiak odena delakoa. Hori da. Orduan, hau pixkatik izango litzateke, beste aukera bat. Hemen gainean dagoen honetan ere edukia dago libre egongo litzateke. Hau da, beste almazenamentu txiki bat. Aurreko furgonetan ikusi dugunaren antzera, ez? Tartea zuela. Eta gero hemen, hau ohea egindakoan, daukagu hemen, pixkat, mesita enotxe deitzeko ez, pixkat, hemen mobilak izateko, edo gaberako pixkat arropa, edo... Eskura behar ditugun. Hoi da, pixkat eskura behar ditugun arropak egin bat. Oso, erronkak gustoko dituzu, retoak gustoko dituzu? Segun zer reto, baina... Ohea zenbat segundutan jartzezun kronometratzen baldin badugu? Bale. Eta ikusten baldin badugu gero zelako edukia geratzen den hor barrenean? Primeran, venga, guazen ba. A ber, ekipo, jarriko dut kronometroa. 3, 2, 1, has da bila denbora. Azkarraz diela banekien. Horren besterako ez, 11 segundutan sortzen da salun modeloko ohea, tu. Makina! Jode, eta gaina kriston ohea geratzen da. Oso gelditzen da. Ba, noa. Boa! Hemen bai gustora. Hemen bik egiten dutelo, eroso baino erosoago. Bai. Hori da ideia. Hemen biru pertsonak egotea. Sare sozialetan argazkiak egiteko horre. Hori da. Hori dana pentsatuta dago. Duzula, edo mendito torren batean, horre inguruan. Hori da. Que bueno. Gero hemen esandakoa bezala, hemen dazkagu, gure azkenen toki aprobetxatzeko tokiak izan behitugu. Hemen bai, beste alantan, ez? Hori da. Bale. Eta hemen ikusten nahi duanez, honek dutxa kanpoan ere baduke? Hau bai, kasu honetan bai, hau da estilo pro. Orduan gauza da, 20 eta 20 izandako bidoiak kentzen ditugu, eta egiten duguna da, bidoi pixkat handigoa jartzen dugu. Kasu honetan, 57 litroko bidoi handi bat daukagu beko aldean, eta orduan egiten duguna da aldatu griferia, eta orduan honekin jarriko genuke dutxan kontua hemen kanpo aldean. Bale. Autonomia gehiago duzu, lehen komentatu duzun plus horietako bat izango litzateke. Hoi dia plus txikiak, askotan ez da beharrezkoa hainbeste ura izatea zen, azkenen furgoneta txikitan normalean ez duzu pasatzen hainbeste denbora. Horren besteko autonomiarik ez du baletuzu behar. Orduan askotan ez da behar. Hau da extra bat, adibidez, pertsona bat oso autonoma izan nahi duela, eta igual bizi nahi duela furgoneta autakutan. Edo, bueno, zuk ere lehen komentatu duzun surfaren munduarekin, askotan ere gatzak entzeko, areak entzeko, horrelako... Bai, niretzako bai. Askotan gainera negutan eta oso hotzak izaten dianean, azkenen boiler bat jarrita igual, alik eta... Epeltzeko, askotan... Ongi. Bai. Aizu, egarriak jota nago. Trago bat hartuko bagenu eta hemen freskatuko bagara barruan. Primeran. Venga, guazen ba. Hoi Alain, hemen aixe gustora egoten da. Zuta biok gaude,
Baina egoten da, kriston gustora, hemen beste 2 edo 3 egon daitezke arazorik gabe. Beste 2 edo 3, lasai asko. Bai, Vale. Jode, kriston argitasuna ematen du eta amplitudea tetxua edukitzea. Ematen du ez, azkenean, tetxo leholea jarrita, azkenen zutik egotea, aukera ematen dizu, beste ohe bat goiko aldean izatea baita ere, orduan, azkenen, gauzatxo txiki bat ematen dizu pixkat. Eta hemen aparientziaz lehen ikusi dugun modulo txiki hau, batean, transformatu da eta... Hori da. Maia, handik atera dezakegu, eta hemen gero ipini, eta hemen beste 3 pertsona jatia badaukate. Eta bambu kanperren egiten dituzuen proiektu hauetariko bat norbaitek nahiko badu, zein beharko luke? Esan nahi dut, ekarri beharko luke bere furgoneta, bere kabuze erosia zuekin lan egiteko? Orain sartua gaude pixkat kontzesionaren kontuakin, eta kolaborazio pare bat egiten ditugu, eta beraiekin azkenen lortzen ditugu furgonetak, eta badaukagu azkenen produktu finala izatea. Badago beste aukera bat, izango litzateke kaleko edozein pertsona, ekartzea bere furgoneta eta gu kanperizaketa egitea. Karo, zuek orain sortu nahi duzuen zerbitzu berri horrekin, egiten ari duzuena da, ni momentuz, zuek ezagutzeaz geroztik 2 hitz ateratzen ditut. Azkeneko ukituak eta kalitatea eta jasangarritasun alden komentatu duzunagatik. Orduan, horrekin lortuko zenuketena izango litzateke mekanik aldetik katxarro bat edukitzea eta bestalde ere zuek eskaintzen duzuen kalidade hauen garantia. Hori da, azkenen lortu du nahi deguna, 2 aldetatik mekanikan kontuakin garanti oso bat izatea eta kanperizaketa aldetik beste bat. Orduan, gu kanperizaketa bizitza guztirako ematen dugu. Eta zuk hau beti galdetzea gustoko dut. Furgonetarik eduki ez duen pertsona bat zeinat badabilen horrez baian kanper munduan sartu, ez sartu, ze gomendio emango zenioke halako pertsona bati? Ze gomendio, aurrena gauzak oso zehazki ondo pentsatzea, ze bizimodu mota nahi duen furgoneta horrekin, azkenean ez da berdina zu azkenen negurako edo udarako bakarri soilik kanperizaketa egitea, zen ez da berdina, inbertsio desberdinak egin beharko litezke. Orduan, hori izango litzateke gauza, lehenengo gauza, izan beharko zuena, pixkat erreferentzi bezala. Ez bizimodu mota nahi duen furgoneta horrekin. Karo, egia da gainera, horri lotuta, nahiz eta bere pro eta bere kontrak dituzten kanperizazio guztiek, zuek lan egiten dituzuen furgoneta ertaina hauek, eskaintzen dizute kriston abanikoa. Ze lehen komentatu bezala, azkenean aukera duzu bertan bizi edo eskapadak egiteko, baina gerora ere kotxe gizan erabila izateko. Hori da gure pentsatzeko era edo ematen diogun pixkat nola zuzenduta dagoen gure mundu hau, ez? Azkenean, bambu kanperren nola zuzenduta dagoen, o bezelantzako nola zuzenduta dagoen, kasu honetan da, alik eta furgoneta honi gehien aukera ematia. Mami gehien ateratzea, ez? Hori da, txikia izan ezkero, baino, azkenen txikia izan da, zer egin dezaken, eta zenbat aukera dituen hori da. Aizu, plazer bat izan da zuta zuek ezagutzea, eta egongo gara kontaktuan, harremanetan, plazer bat izan da. Eta zuek ikusiko zaituztegu hurrengo 11 kanper saioan. Eta zuek galdu.